Eusko Jaurlaritzak Gogora Institutuaren bitartez frankismoaren biktima izaera aitortu dio Txomin Letamendiri. Halaxe jakinarazi du ohar baten bitartez ostegun honetan Euskal Herriko giza eskubideen behatokiak. Erakunde honek egin zuen biktima aitortza hau lortzeko eskaera eta honen ondorioz eman dio Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako gobernuak izaera instituzionaleko aitorpen pertsonalizatua. EAEko memoria historiko eta demokratikoari buruzko 2023ko legean oinarrituta. EAJko militante izan zen Letamendi eta datorren abenduaren 20an, 75 urte beteko dira Madrilen zendu zenetik, anaiaren etxean, espetxeratuta egon zen bitartean jasandako tortura fisiko eta psikologikoen ondorioz. Adolfo Suárez frankismoaren osteko Espainiako lehen presidentearen aurkako salaketa aurkeztu du emakume batek, adingabea zela sexu erasoak egin izana egotzita. Akzion Komadres talde feministak babestu du emakumea, azken urtean gertakariak onartzeko prozesuan laguntzearen bidean. Hala, sexu abusu eta erasoak leporatu dizkio emakume honek 3 urtetan zehar jaso izandakoak 1983 eta 1986 bitartean. Akzion Komadresen arabera, Suárezek bere botere posizioa eta adingabeak arekiko sentitzen zuen mirespena erabili zituen erasoak gauzatu ahal izateko. Adolfo Suárez Segoviako gobernadore zibila eta Espainiako irrati telebistako zuzendari orokorra izan zen besteak beste erregimen frankista indarrean zela eta 2014an zendu zen. Javier de Andrés EAEko Alderdi Popularreko buruak EH Bilduk politikoki exterminatuta amaituko duela plazaratu du ostegun honetan Eusko Legebiltzarrean. Adierazpenok Mikel Manzisidor Ararteko berria izendatzeko saioan egin ditu, koalizio subiranistak Manzisidorren hautagaitza kritikatu ostean. De Andresen hitzak deitoratu ditu Peio Otxandiano EH Bilduko Legebiltzarreko bozeramaileak. Exterminio hitzak konnotazio politiko historiko oso konkretua duela azpimarratu du eta hitz hauen larritasunaz eta daukaten dimentsio politikoaz eta beraz atzean dagoen horretaz kontziente izatea komeni dela. Hala, bloke erreakzionarioa geratzeko deia egin du Otxandianok. Gabon guztioi eta ongi etorri abenduaren 18ko albistegira. Gernika Palestinak agerraldia gauzatu du ostegun honetan Bilbon, Palestina babesten jarraitzeko deialdia egiteko. Hantxe izan da gure berrimaile Xabi Alo. Pertsona migratzaileen nazioarteko egunarekin bat eginda agerraldia egin du Gernika Palestina deialdi herritarrak. Hemen Bilbon beste behin adierazi du ezin zaiola Palestinaren inguruan berba egiteari utzi eta argi esan du zein den bere asmoa hemendik aurrera. Palestinar herriari babesa adierazi, elkartasunaren adar guztiak landuta eta Euskal Herriko gizarte zein eragile sozial, politiko eta sindikalak aktibatzen jarraitu. Gernika Palestina deialdi herritarrak beste behin gogoratu nahi izan du ezin dugula Palestinaren inguruan hitz egiteari utzi, izan ere suetena indarrean sartu zenetik 400 gora palestinar hil ditu Israelek. Gobernuz kanpoko eragile ezberdinek adierazten dutena da, une honetan 300.000tik gorako denda kanpainen beharra dutela palestinarrek. Gaude hitz egiten, jada, 180 baino gehiagoko eraikinak erausiak izan direla, orain baitere badakigu Israelek zeuden apurrak ere baitere erausten jarraitzen dituela. Eta gainera, denboraren ondorioz dauden errealitateei erantzuteko, aterpe beharra daukate eta oinarrizkoa izango iratezken 300.000 denda kanpaina horiek beharrezkoak dituzte. Era berean gogorarazi nahi izan dute Gazako zerrendara ez dela sartzen ari hitzartutako laguntza humanitarioa eta azpimarratu dute genozidioak ez duela bakarrik eraginik bertan, gurean ere baduela eraginik. Gure bigarren hausnarketa horri begira azpimarra egin nahiko geniok, ez? Besteak beste, kontziente garelako Palestina baitere gaur egun Euskal Herrian dugula, eta palestinar jatorri duen errefuxiatuak baitere modu batean bestean, hainbat eta hainbat izan direla familiak etorri izan direzenak azkeneko urtean, bereziki azkeneko 2 urtetan eta bereziki azkeneko hilabeteetan. Horiek horrela 200 palestinar inguru etorri dira Euskal Herrira eta horregatik adierazi dute plataformak zubilanak egiteko autua eginda duela eta hasi da dagoeneko hainbat eragilerekin biltzen. Izan ere adierazi dutenez, erantzuna ematea agintariei ere badagokie. Gabonak datozela eta Palestina presente edukitzeko deia egin dute. Egun berezi horiek baitere nahiko, aproposak zen daitezke palestinar herriari baitere begi bat eskaintzeko, arreta putxu bat eskaintzeko eta elkartasun aktiboan
aurrera pausu batzuk emon ahal izateko. Guk fokoa horretan jarri nahiko genuke, uste dugu baitere nahiko pertinentea dela, Euskal Herria herri solidario bat da, jendarte anitz bat eraikitzari gara konpromesu ez josia dagoena gaur egun Palestinak pairatzen duen egoerarekiko, eta uste dugu edozein keinuk garrantzia baduela, ez? Eta Gabon hauetan Palestinarekiko elkartasun zapia erosteko eta jartzeko animatu dute jendartea. Etxegabetzea zegoen aurreikusita ostegun honetan Burlatan, Nafarroan. Goizeko 8 zen gertatzekoa desalojoa, azkenean baina ez dute aurrera eraman. Atzeratu egin dute ostegun honetan Burlatako San Francisco kaleko etxebizitza batean aurreikusita zegoen etxegabetzea. Etxebizitza sindikatu sozialista jakinarazi duenez, Marik etxegabetua ez izateko baldintza guztia betetzen ditu, baina hala ere, La Caixa, Espainiako estatuko errentatzailerik handiena, emakumea etxetik botatzen saiatu da. Etxebizitza La Caixa bankuaren mendekoa da, eta bertan, 20 urte daramatza emakumeak alokairu sozialean bizitzen. Sindikatuaren arabera, baldintza guztia betetzen ditu etxegabetua ez izateko, baina hala ere, La Caixa 2 hilabete eskasean bideratutako prozedura baten bidez saiatu da bera kaleratzen. Epaiketarako edo bestelako defentsarik izateko aukerarik eman gabe. Sindikatuak esan duenez, jabegoak azken momentu arte utzi dio prozesuari. Asteazkenean epaitegian etxegabetzea gauzatuko zela ziurtatu zuten arren, arratsalderako bankuko abokatuak atzera bota zuen kaleratzea agindua. Hala ere, momentu horretarako epaitegiak itxita zeudenez, ostegun goizeko 9 arte luzatu da tentsioa. Aurten Burlatan gauzaten saiatu diren 3. etxegabetzea izan da hau. Hori horrela, etxebizitzaren arazoaren larritasuna azpimarratu du etxebizitza sindikatu sozialistak, eta borrokak merezi duela nabarmendu du. Sindikatuaren esanetan, mobilizazioak izan ezean, gaurko etxegabetzea gauzatu egingo zen, eta horregatik eskerrak eman dizkiete babesa ematera hurbildu diren guztiei. Etxegabetzekin jarraiki, bertan bera geratu da ere Izarran, Araban, ostegun honetarako aurreikusitakoa. Izarra eta Gorbeialdeko herritarrek jakinarazi dutenez, alokatzailearen eta familiaren arteko akordioa lortu dute. Bertan bera utzi dute Izarran ostegun honetarako aurreikusita zegoen etxegabetzea. Hala adierazi dute Izarra eta Gorbeialdeko herritarrek. Azaldu dutenez, alokatzailearen eta alokatuen arteko akordioa sinatu dute, eta hortaz 4 adin txikiko dituen familiak ez du etxetik alde egin beharko. Familia migratu, razializatu eta 4 adin txikiko dituen familia bat etxetik botako zutela jakinarazi ziguten, eta Izarrako zein Gorbeialdeako herritarrak batuta hainbat mobilizazio aurrera eraman ditugu, eta honen beste familia etxean geratzea lortu da. Balioan jarri nahi dugu herriaren elkartasunak bere fruituak ematen dituela. Izarratarrek ziurtatu dute soilik herriak salba dezakela herria, eta injustizien aurka elkarrekin jardutea, indarrak batzea eta etsaiaren aurka irmoki ekitea ezinbestekoa dela. Bestalde, gogora ekarri dute aurreko astean Gasteizko Alde Zaharrean gauzatutako etxegabetzea, Salburua auzoan kalean lo egiten ari diren asilo eskatzaileen auzia, Donostian etxerik ez zuten 2 lagunen heriotza eta CaixaBankek Burlatan etxegabetu nahi duen emakumearen kasua. Honek guztiak euren iritziz sistema kapitalistaren atzaparren erruz bizitza duinak izateko aukerarik eza dagoela erakusten du. Xilaba bertso txapelketako muskildiko saioan parte hartzen ari zela, eraso matxista jasan izana salatu zuen Elisabete Etxandik egun hartan bertan agurrean. Bertsozale elkarteak gertakaria deitoratu du ohar baten bitartez eta espazio seguro eta libren aldeko konpromisoa berretsi nahi izan dute. Pasaden larun batean, abenduaren 13an, Muskildin egin zuten Xilaba bertso txapelketako 2. faseko saioan, parte hartzaile batek txistuak jasan behar izan zituen oholtzan txaketa kentzeagatik. Bertsolariak amaieran egin zuen aldarria, agurrean gertatutakoa abestuz eta adieraziz horri matxismo deitzen zaiola. Aldarri batzuk agur honetan, egun nahi nituzke etzan, ganbarakoan enetrikota kendu baitut holtzan presan, ta publikotik orxistu batzuk
entzun ditut esan, baititiak ditut eta ileak barkatu ez gira mezan. Honi matxismo deitzen zaiola gaurkoan behar dut esan. Silabak ere balio bezan, norberak pentsatu dezan. Gertakari horren aurrean, bertsozale elkarteak agiria argitaratu du, adieraziz ez duela inolako erasorik onartzen eta espazio seguru eta libreen aldeko konpromisoa berresten duela. Elkartearen esanetan, bere ekinbidearen oinarrian plaza sustatzea dago eta horretarako ezinbestekoa da plaza guztiak seguruak izatea. Halaber, azpimarratu dute plazetan askotariko gorputz eta ahotsak nahi dituztela eta helburu horretan sakontzen eta bidea egiten jarraituko dutela. Horretarako eraso matxistak salatzeko helbide elektroniko bat ireki dutela adierazi dute eta txapelketako finalean puntu morea egongo dela. Abantoko Las Carreras auzoko bizilagunek mobilizazio deialdia dute ostiral honetarako Stop Variante Las Carreras plataformak deiturikoa. Bertan, inguru horretan aurreikusi dituzten 6 makroproiekturen eraginak salatuko dituzte. Las Carrerasko auzokideak mobilizatuko dira 6 makroproiekturen aurka. Abantoko Las Carreras auzoko bizilagunek mobilizaziorako deialdia dute ostiral honetarako Stop Variante plataformak antolatuta saihesbideaz haratago aurreikusita dituzten 6 makroproiekturen aurka. Auzokideek salatu dutenez, Abanto inguruan aldi berean gauzatu nahi dituzten azpiegitura handiek ondorio kaltegarriak izan ditzakete bai ingurunean, bai herritarren bizi kalitatean. Protesta arratsaldeko 7:00 hasiko da Maria Auxiliadora kaletik abiatuta. Bizkaiko Foru Aldundiko ondare naturalaren zerbitzuak ondorioztatu du Las Carreras auzoa zeharkatuko lukeen saihesbidearen proiektua ez dela bideragarria egungo planteamenduan. Hala ere, horrez gain, beste 6 makroproiektu daude mahai gainean inguruko udalerrietan garatzeko asmoz. Proiektu horien artean daude alde batetik Muskizen eraiki nahi duten errepide berria Abanto zeharkatuko lukeena. Bestetik, Petronorreko instalazioetan aurre ikusitako elektrolizagailoa etxebizitza guneetatik oso gertu kokatuko litzatekeena. Horiez gain, ibilgailu elektrikoentzako kargalekua eraiki nahi dute parke teknologikoan eta azkenik Solaria eta Iberdrola enpresek sustatutako goi tentzioko 2 linea. Stop Variante plataformaren arabera, makroproiektu horiek kutsagarriak dira eta osasunerako zein ingurune naturalerako arrisku larriak dakartzate. Salatu dutenez, ekimen horiek parke teknologikoaren interesak lehenesten dituzte, Abantoko biztanleen ongizatea 2. mailan utzita. Kulturari dagokionez, Tabakalerak eta Kutxa Fundazioak bi erakundeen arteko lankidetza indartzen duen programazio artistikoa aurkeztuko dute datorren urterako. Erakusketa proposamenek ikusentzunezko esperimentazioa, praktika dokumentalak, instalazioa, argazkigintza eta orainari eta historiari buruzko hausnarketa kritikoa barne hartzen dituen ibilbidea eskainiko dute. Urtea amaitzear den honetan ohi bezala Tabakalerak eta Kutxa Fundazioak datorren urteko programazioa aurkeztu dute eta orotara 2026an 11 erakusketa izango dira. Datorren urterako erakusketa proposamenek ikusentzunezko esperimentazioa, praktika dokumentalak, instalazioa, argazkigintza eta orainari eta historiari buruzko hausnarketa kritiko eskainiko dituzte. Errealidade sozial eta politikoari, baita begirada historikoari, memoria ofiziala eta artxibo pertsonalei arreta berezi bat ematen dioten proposamen artistikoak ekarriko ditu. Lehenik eta behin zenbait erakusketa mantenduko dituzte. Maider Lopezen ukitu Marlen Makartiren sasi guztien gainetik eta Gipuzko begiragarria. Horiekin batera lehenengo seihilekoan eskaintza zabala izango da. Maite González Martinezen Strong Baso Front urtarriletik martxora. Tabakalerak 2025an deitutako komisariotza egonaldiaren emaitza da. Artxibo pertsonaleko irudien hautaketa bat bilduko du erakusketak.
Zinepsediraren Standing Here Wondering Which Way to Go otsaietik ekainera Tabakalerako areto nagusian. 1960ko hamarkadako utopiei buruzko hausnarketa batean oinarritzen da Afrikaren independentzia eta askapena lortzeko borroka berrien testuinguruan. Elena Sinsen egitura espazioa denbora, otsaietik maiatzera Kubon. Erakusketak artistaren obraren berrikuspena proposatuko du. Andrea Kaneparen situazioak martxotik uztailera. Tabakaleraren proiektu horrek arte garaikidera hainbat ikuspegitatik hurbiltza ahalbidetzen du. Eta Jon Gorosperen Urban Morphologies, martxotik ekainera artegunean. Argazkilariak hiri eta espazio urbano garaikideak ditu ardatz. Bigarren seilekorako ere beste horren beste eskaintza dituzte. Tabakaleran Tasio Ardanazen eta Carla Filiperen erakusketa eta Txaimin Lianen ibiltaria. Kubun Faroki efektua eta Xavier Morras. Azkenik artegunean Saliman argazkilari ezagunaren erakusketa eta Alejandro Cartagenaren Grand Rules. Ana Goite umoregilea izan da Hamaikako platoan. Bere Katana izeneko bakarrezketari buruz aritu da solasean, baita emakume izan da eta normatibitatea hainbat arlotan bete gabe, umorean aritzea denari buruz ere. Gaurko egunari umorea jartzeko ahaleginak egingo dugu ondorengo minutuetan, izan ere Ana Goitia gonbidatu dugu gurera eta berak gonbita onartu. Ana Goitia, ongi etorri Hamaikara. Eskerrik asko, dani gustora nator ganera, Estimatu badago bizita, ze moduz, Ana? Oso ondo, bai. Ja oporrei begira orduan. Umorea jartzeko asmoarekin gatozela eta bizitzari eta bizitugun aroari umorea falta zaio, Ana? Nik uste dut baietz. Behar dugu, umorea behar dugu, aguanta behar duguna aguantateko, derrigorra da. Nik beti izaten dut momenturik eta gogorrenetan eta txarrenetan beharrezkoa dela umorea beti. Umore barik, esaten dabe Perretxe eta Portxeka besti baten, kantatzen ez duenak, zorionik ez du. Nik uste dut, umorerik ez daben ataraten momentu txarrenetan, zorionik ez daukola. Eta aletxoa jartzen bazabiltza, zuri dagokizunean, Katana bakarrizketarekin, urte bete, esan dirazu kamaratik kanpo, ze ikusi aldugu, holtza gainean, Ana? Ikusiko ondozu, neu, Ana, Katana naz neu, de hecho Katana, ikusiko nazue neu, emakume bat, pizkat egunerokotasunari buruzko hausnarketa bat egiten. Euskal Herrian bizi dugun, Euskal Herriko gizarteari buruzko kritika sozial bat badala esan daike, baina, umoretik, eta ez hori bakarrik, nire bizitza oso anekdotikoa da, nik nahi baripen nire bizitza humorez, beti zerbait gertatzen da, orduan pizkat horreri teinkein da, kontatzen doraz, niri pasatzen jara zen anekdotan, edo nola bizi dira zen gauzak, edo guraso moduan zelan bizi duten gauza bat, edo ikusle moduan bebai zelan bizi duten, apur bat, da, holako, hausnarketara eramaten daben bakarrizketa bat, baina gehien bat barreitzeko eta ondo pasateko. Eta norbere buruari barre egitekoa, bebai. Guztiz. Bitu, beste elkarrizketa baten egon azlein, eta normalian igual lodizok garinok, bizitzari pizkat aurre egiteko eta bizitza hobeto eramateko, beti ikasi dugu gure buruari barre eitzen, ez? Bai, evidentemente Katanan nire buruari barre eitzen dutzatzen ikuste dut umorea eta bizitzan umore eukitzeanen gauzarik garrantzitsuan hori dela, norberen buruari eta norberen gauzari barretxea. Hainbat anekdota ere kontatzen dituzuela, ez dakit baten bat kontatzerik daukazun? Dago bat, kristona. Bi dauz, da jenteak oso ondo pasaten da, igual barre egiten ez, yoga egin eman, momentu... Eta, nire bizitza da oso anekdotikoa, nire egunero zeo zer pasaten zen. Gaur ondinok ez pasa, baina ezarkatu urten emendik esan, gaur ze pasaten den, benetan, beti da, nik etxean, igualero, deitzen dut, nik zenarrari deitzen dut, bikotiari deitzen dut, zan, Ana zer. Ana zer, ze gertatu da horrengoan eta holan da. Kontaten dut bebai, adibidez, tortola plantxatu nebanekoa. Nik ez dakit Euskal Herrian beste emakumeok tortola plantxatu duzuen oizbait, baina nik bai. Eta hori Katanan kontatzen dut, plantxain eman, ez? Nola plantxatu? Bai, eta gainera gustora. Orduan, gauza horre kontatzen ditut, bai. Jo, amargara ikusten orduan, historia guztia... Bai, etorri behar zari, ez barra ingo duzu, fijo. Ez dakit nirekin bat etorriko zaren, Ana, baina euskarazko komedia gintza azken aldi honetan boom bat eman da. Berpiztu, bai.
Ze gorretan dago, euskarazko komedia gintza hori? Hortxe gabiltza, da hori behar dugu, ez? Nik katana sortu nebanean, zati handi baten bebai izan zen, euskaraz sortzeko, stand-upa euskaraz egiteko, humore euskaraz egiteko, da emakumeak oholtzan eukitzeko, hori da beste gauza bat, humorea beti lotut egon da bebai gizonezkoari, eta gaur egun bebai, zen da, honek zer kontako nahi niri, ez? Askotan holan da, baina ez behar dugu zen, emakumeak oholtzan eta humorea euskaraz, eta nik uste dut berpizkundea dagoela, ez? Hasi dela komedia euskeraz berri sortzen, gazte pilo bat hau bitu, asteburu honetan adibidez Deban egotekotan nintzen, baina ezin izan eban, bizkarrakin nago jota portuta, baina Deban hogei humore gile egon dira, humore gile gazte, holtzan, bakoitzak 3 minutuko olako bat, eta niretzako hori da, pena ezin joan izan azkenengo momentua, baina hori da behar duguna, kantera esaten dena ez, behar dugu, eta humore euskeraz behar da, eta gehiago orain bizigaren garai hauetan. Eta nik uste dut badagoela, gaina oso jende ona dago, gogotsu datoz, eta bizitzen gauz, ezke behar da holtza baten ganean humorea stand-up euskaraz egita. Egin izan da, baina egia da azkenengo urte hauetan goazela leku egiten, eta gehien bat emakumeak, nik hor nahi dut fokoa jarri, emakumeak holtza gainean humorea egiten aldugu, eta ondo egiten dugu bebai, vamos, eta horreri lagundu behartzako bebai, ez da bakarrik egoteaz. Eta hori dana euskaraz gure kasuan, ez dakit euskaldunok prest gauden edo zer gairi buruz barre egiteko, gaur egun ere. Nik uste bai. Ja, prest gauz. Guk aguanta duen guztizia eta gero euskaldunok, zertzuk aguantaten dugu zen, eta gaur egun ondinoko torten dira, eta betiko txistea, jaten zara, kanpotik datorren baten stand-up bat ikusten, hasiera beti da, ¿qué pues, cómo estamos? Beti txiste berdina egiten dute, eta esaten duzu, pesau. Beti patxiren bat dago. Beti topiko horretan ez, eta nik uste dute gu bai, bagaudela ja, gualeku batzutan beste batzutan baino gehiago, hori ikusten da segun orazoa zen, eta publikoa nolakoa da, batzuk barrurago dira, beste batzuk hotzagoa dira, beste batzuk... Baina nik uste dut baietz, edo zeri buruzko humorea egiten jakin behar dela. Gauza bat egitea eta beste jakitzea, ze batzutan, gai batzuk humorean edo zerekin egin alda, baina jakin behar da egiten. Eta nik uste dut inteligentzia handia behar dela. Orduan, igual gai batzuk nik nahiago ezikutu, igual ez nahi solako inteligentzia. Elkarrezketan ere esan dozu gana, zeharka bada ere, humoreak oraindik ere maskulino izaten jarraitzen dagoela. Bai. Zorionez, gero eta emakume gehiago ikusten donaz ez, referente moduan, etolan, baina bai, normalean, nik ezkenik xabi daukat dana. Hori da, emakumean, ez, da, humorerako, emakumeak ez dago zoin beste grazio, hori oraindik entzuten da. Eta segun zerritara zoazen, segun dan publikoak izanezkako zen, ni ez no ikusten emakumea. Hola da, Naiz emakumea. Ja dauzkat 54 urte. Osea, adin batetik aurrera normalean emakumeak ja desagertzen gara bai edabidetatik, bai edo nondik, hola da. 54 urte ditut, lodian azganera, ze hori bebai emakume bati, boltsa baten egoteko, lodia ez izate orduan. Daukat dana, suposatzen da, ez da nora, baina hortik jarraitu behar dugu, ez? Azkenean, emakumeok humorean oraindik ez gaude hain ondo ikusita, baina eske ustot argi geratzen ari dela balio dugula ez sobran, baina guk izan dugu hemen Euskal Herrian be badaukaguz izugarrizko emakume, Elena Irureta, Nega Barain, komedia egin dutenak, Aitziberra Armendia, Kontxu Odrezola bere egunean bakarrizketak egiten ETB-en, nola ez ez? Kriston emakumeak daukaguz, da gaur egun dago zamen bebai Euskal Herrian hainbeste egiten da benak eta amorru emoten dize, beti demostraten egon bergarago, aldugu. Ez jendeak ikasi behar da bena da, esaten, danok aldugu egin humoria dago, gizonak oso txarrak direnak humoria egiten eta oso onak direnak eta emakumezkoak bebai. Atzo, sare sozialetan bideok eta ikusten, agertu zitzaidan Dani Rovira humoregi espainolaren bideoat, eta esaten zuen komedia baltzamoa dela arlo guztietan, eta komedia kendu eta armarik gabe uzten dutela, komedia kentzekotan. Bat, zatoz, Dani Rovirarekin? Bai, guztiz, lehen esan dut zutena, nik uste bizitzen derrigorrezkoa dela komedia. Komediari gabe, esaten dut, gaur egun bizitzen ari garen garai hontan, eskuineko mutu urratu, behar dugu non baita atertzeko. Ni beti kontatzen dut, adibidez, nire ama hiltzanean ez da, eta Kanpo Santora joan ginen bera hori
entrantza, eta momentu batean, agur ama sartu zuten, eta besta, Laister gatoz, esan zion, nire familiko batean, ai, Ana, Laister gatoz, eta besta, ez gatoz, eta ordan hor sortu zen komedia, sketch bat, ni neuala guztiz apurtuta ama junzelako, oso gorra izan zen, baina momentu hortan barrezka, baina joan nintzen, barrezka eskin batean, baina zer da hau ez. Hori da komedia ez azkenean, momenturik txarrenetan ateratzea eta oso beharrezkoa da, eta Dani Robirak esan duena, balsamoa da. Eta horregaitik ez pasan izango, pentsa gu Palestinan eta bizitzen ari diren egoera hortan. Azkenean ume horreri eta olako egoera txarretan eta seguramente humorea ateratzeak nahiz eta momenturik txarrenetan ere, ze ondo itxen dutzen, ez? Hori da. Ana Goitiarekin ari gara katana bakarrizketaz besteak beste, esango dugu bide batez, Domekan igatean Ziortza Bolibarren eskainiko duzula, 28an Deban. Santo Tomas egunean, taloa jan, da gero katana ikusi. 28an Deban ere bai. Deban, hori da, Deban egongo naz bebai. Zer esango gerieke, Amaikako entzulei ikusten joteko. Torri ikustera, Deban, gero 3an agurainen, 9an musika berrin getxon, katana, etorri ikusten, nik uste dute, niri esan aben gauzarik politxena eta ederrena da, terapia dela, barre terapia, da edonontzako. Hau ez da bakarrik ez emakumean ez edonontzako, uste dabe emakumeak bakarrik emakumeentzako humore egiten dugu mundu guztientzako. Umeak ez, hori argi nahi dut utzi ez, 15 urtetik orako entzako edo landa, baina ondo pasa, barre terapia, solta, behar dugula, ez gauzela momentu honak pasate, torri ikustera, merezi dau. Nik uste dut, ondo pasako zuela, Xabi, torri ikusten. Joango naz. Maitzen joteko, Ana, katanarekin bai, baina ze asmo hemendik aurrera. Bitu, katana hor dau, eta nik uste pizkatxo bat ja bukaeraratz begira nagola, urte eta erdi izango da, baina bai nago ikusten ja katanaren ez dakit bukaera edo zer egongo da, eta urrengora begira, nahu, bigarren batera begira nabil, ze ideia asko dauzamen, egun guztian egunerokotasunean ikusten, eta orduan badaukago gauza berriak sortzeko, orduan gero etenalditxo bat, sortu ondo, probalekuetan eta bitartean lanean jarraitu, zen zuen moduan telebistan lan egoten lanean, atzeko partean nabilon, zuzendari lanetan, baina katanakin jarraitu topera, nahi dozuen herri guztitara joango naz, baina gero badaukago gauza berriak sortzeko, kriston gogoa gainera, nago oso inspiratuta nago. Ana, horrekin geratuko gara, eskerrik asko Amaikaren gominta onartzearen eta supergustora gonaz, eskerrik asko zeueri benetan. Eskaintzarren eta animo, hemendik aurrerakoetan eta beste bat arte. Bila esker, Xabi, urrengoan etorriko nazu urrengoa orkestera be. Eskerrik asko, Ana. Gaurkoan, Pantxoa eta Peioren azken kontzertu ezagutzera emateko bideoarekin amaituko dugu albistegia. Gogoratu, Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela, informazioa zabaldu nahi izan ezkero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte. Hizkuntza debekatu zigutenean, hegoaldean euskarak afalosteko kantuetan bizi iraun zuen. Garai hartan, mugaren bestaldean bi gazteek euren lehen kantuak grabatu zituzen euskaraz. Pantxoa zuen batek izena, besteak Peio. Euren doinuak maletetan eskutatuta heldu ziren. Ere zeharkatu zuten muga, Behobi aldetik, lehen aldiz. Bergarako zinegela hartan, muga hura desagertu egin zen. Zentsura eta beldurraren gainetik herri batek abestean. Bi gazteren ahotsei, askatasun goze ziren beste milaka batu zitzaizkien. Plazak, tabernak eta kaleak hartuz, ito beharrian zegoen hizkuntza bati arnaz emanez. Oraindik entzun daiteke ahotsoien oihartzuna, eta sekula baino zenago entzungo da laster, Pantxoa eta Peioren historiako azken kontzertuan. 2027ko urtarrilaren 10. Bek, Barakaldo. Azken dantza hau maitia